Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon ekipo. Asteburua hemen dago. Kaixo June, kaixo Mai. Aurrati naiz, arratsaldeon bai. Ez du pozik nagoen hemen. Arratsaldeon ekipo. Ostirala da! Jesus, goiuri eta abesti triste hau, oso alaria zigea eta hoain hau. Bai, baina jakingo duzuen bezala, aste honetan musikaren industriaren handi horietako bat joan zaigu, Vangelis. Eta nik omenalditxoa egin nahi izan dut. Egia, ederra besti hau gainera. Glorian, himna la fem, edo emakumearentzako himnoa. Evangelus Odysseus Papatanasiu, Vangelis, musika elektronikoko konposatzaile greziarra izan zen. Gehien bat, film ospetsuen soinu banda konposatzeagatik ezaguna da. Adibide Chariots of Fire, Blade Runner, The Year of Living Dangerously, The Bounty, edota Alexander. 1978an, Demis Roussos, Lukas Sideras eta Anargyros Silver Koulurius musikariekin batera Aphrodite's Child Rock taldea sortu zuten. Baian kasualitate izango da, baina gaurko egunez musikari pilo bat ikusi ditugu hemen efemeridetan. Egia, adibidez 1943an gaurko egunez Celino San Marcon Italian Albano jaio zen. Albano zoriontasunarena? Albano Romino. Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità e il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità e restare vicini come bambini, la felicità, felicità, felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va e la pioggia che scende dietro le teglie, la felicità e abbassare la luce per fare pace, la felicità, felicità. Eta urtebete geroxeago, 1944an Sheffielden, Ingalaterran, ahots erlatx eta sentibera izan zuen abeslari bat jaio zen. Badakizue zeinetaz ari nahi zen? Ez? Ez. Eta jartzen badizut hau? Joe Cocker. Joe Cocker. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some valley tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Nik badaukat beste bat. Lotura zuzena duena musikarekin, musikarekin, Uruguaiko lehendakari oia, Pepe Musika. Wow, Mai, txiste oso txarra. Baina, bueno, onartu berda egia dela. Gaur Pepe Mujikak urteak betetzen dituela. 1935an jaio zen Jose Alberto Mujica Cordano, Uruguaiko presidente oia 2010 eta 2015 urteen artean. 1960ko hamarkadaren erdialdean, Tupamaroen nazio askapenerako mugimendua talde gerrillariaren sortzailetako bat izan zen. Garai hartan egindakoagatik 14 urtez preso egon zen. 1985ko amnistiaren ondorioz aske gelditu ostean, herri parte hartzearen mugimendua eratu zuen. Eta ibilbide politikoari ekin zion, geroz eta indartsuago. Beste norbait ere zoriondu beharko dugu gaurkoan, ez? Abai, zuk uste duzu? Nik uste bai, ez? Ea ba. I can feel something inside me say, I really don't think you're strong enough, no. Do you believe in life after love? I can feel something inside me
handia, bai, Cher handia, edo beto esan da, Sheryl Sarkisian abeslaria, 1956 jaio zen Kalifornian. Zineman eta antzerkian ere lan ugari egina da, eta Oscar saria eman zioten 1987 Monstruok filmean eginiko lanagatik. Bai, oso ondo dago Cher zoriontzea, baina uste dut etxean kandelak sutan dauzkagula. Kandelak? Bai, entzun. Kandelak zuta urtzen dira dantzan kanela lurri bizia edatzen dabil harin eta begiziotako Kandelak tarta gainean izango ditu Asier Serrano, bai? 1965ean jaio zen Eibarren idazle eta abeslaria. Asier Serrano, EH Sukarra taldeko letragilea eta Lorelei taldearen abeslari eta gidari izandakoa da. Gainera, eleberriak eta poesia liburuak argitaratu ditu. Banik beste opari musikal bat daukat Vangelisentzako. Bai? Gaur, nazioarteko erleen eguna da. Nazioarteko erleen eguna. Eta non dago musika? A ber, June, nola esaten da ingelesez erlea? Bi. Eta bierle, bibi. Txiste oso txarra Goiuri. Nik bibi esan beharrean gaurko egunean Bee Gees esango nuke, Bee Gees. Gaurko egunez, 2012 Robin Gibb zendu zelako. Boys do fall in love. They make time. They get love on a Saturday night. And she says hearts beat as they dance in the street to a radio. Oh, boys fall in love. baby knows I like to be excited. No one wants to fight it. It's getting late. Robin Gibb, britaniar abeslari eta konposatzailea izan zen. Bere beste bi anaiekin batera, Barry eta Maurice Gibb, Bee Gees musika talde ospetsua osatu zuten. Baldakizue etxean beste kandeladun tarta bat daukagula. Bai. Bai, Donostian zehazki. Izan ere gaur, La Oreja de Van Gogh taldeko teklatu jole eta kompositora den Xavier San Martinen urtebetetze eguna da. Zorionak, Xavier, entzuko dugu pixka bat, La Oreja. Zorteon laguna lortzera zoaz, bihotzeko bidea jarrai ezazu, naiz eta beldurtu segi aurrera, bilatu itxaropena iluna barrean. Euritan bat itxasoan, baina geldi ezinak gara. Ez izan beldur, haizea azpiratu, lor dezakezu, inork ahaztuko ez duen. Oso sona bestial Goiuri, eta lotura ona abesti hau La Oreja de Van Goghena urrengo aipamenarekin, Elkano eta Magallanes, talde donostiar bat. Tenía uno, solo uno. Ay, Cristóbal, ni dos ni tres. Tuvimos mar de fondo con la tripulación. El mundo era redondo, como el huevo de Colón. Badakit La Orkestra Mondragon Donostian sortu zela, La Oreja de Van Gogh bezala, baino ez dut harrapatzen lotura Elkanorekin. A ber, Kolon da lotura, Cristobal Kolon bera, gaur 1506 hiltzen Valladoliden nabigatzaile ospetsu hau. Bai, baino Kolonek ez zuen ezagutu Pazifikoa. Eta zer pintatzen du hemen Pazifikoak? Entzun. Ui, nik badakit. Somewhere over the rain
1959 gaurko egunez jaio zen Israel Kamakawibo Ole, izanez ere ezaguna. Bere Somewhere Over the Rainbow, What a Wonderful World abestien popurriarengatik ezaguna bereziki. Bere ahotsa, ukelelea jotzeko eta jazz eta reggae ukituekin fusionatutako hawaiiar musika interpretatzeko trebetasunarengatik oso ezaguna. Sarrera elegante gelditu zaigu beraz Vangelisen oroimenean. Bai. Hasta dilla lasterketa! Lehenengo kaletik Kanarietara bidaiatzeko prest, agurtzane belauntzaran saizar. Eta bigarren kaletik poeta eta txinparta elkarteko kidea den Koldo Pla izango dugu gurekin. Ezkabaren iesari buruz hitz egiteko. Eta hirugarren kaletik, Guirurok, noski. Vangelisen baimenarekin hasi egingo gara. Berok eta ariketak egin ditugu! Ibilbidea visualizatzen ari gara. Eta aurikularrak jarrita dauzkagu kontzentrazioa mantentzeko. Beraz, zuen tokietara, prest, ja! Arratsaldeon sprinters, maiatzak 20 ditu eta ostirala da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, Mai Roseti Gorostiaga. Arratsaldeon ekipo! Sondonoa giroa ikusteko pres nire motorran. Gogoratu gaur Chris Froome musika egiten zuena bizikletaren urte betetzea dela. Eta zuekin aspaldiko partez, June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Ni Goiuria Zeizarandia nauzue, eta gaurkoan hemen erdiko mikrofonoa laportu dut. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel. Hementxe gaude, bai ostiral ez hain eguzkitsu honetan, bigarren kafearen 203. saioan, arratsaldeko 4 eta 4 eta Junek esan duen bezala, hemen 3 korrikalari lasterketan hasteko prest, baina gure maite dutak zabaltzeko are prestago. Oubliez donc tous vos clichés, bienvenue dans ma réalité.
Txatean iritzi digute, hasi zate maite duteakin? Ba ez gara hasi, gara izabiltza. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Hemendik diote, haze beroa nik kafea izotzekin mesedez. Je me casse là, j'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Baina Gorkak dioen bezala, non daude zuen maite dutak, nor hasiko da gaurkoan? June, zu aspaldian etzara etorri eta pilatuta edukiko dituzu. Bueno, pilatuta. Bueno, bat behintzat badaukazu? Bai, nekan bat, eta saioa hasi dugun momentuan beste bat etorri zait Ara? automatiko. Vale, perfecto, bota. Bueno, saioa hasi gehan momentuan etorri zaitena da, maite ez dedan zerbait dela, ez detela bat ere maite, gidoia irakurtzen hasi, eta esaten ez dakizkidan izenak ikustea. Hau da, ataskatzen naizen bakoitzean, da izen bat da honean, eta ez dakidanean esatea. Ataskanasius. Holaxe bertan. Orduan bai, nik maite duta beharrean horrezut maite ekarri dut. Irratxera orain batu den norbait balin badago, jakin dezazuela, Junek izen greziar bat irakurri behar izan duela, izen eta bi abizen. Greziar hemen bigarren kafean bi abizenak aipatzea gustatzen zaizkigu eta ba, ez da, euskaldunontzat izen greziarrak ez dira oso ezagunak eta koste egiten zaigu pixka bat, baina June ez da ezer gertatzen. Zaizu, zenbat pertsonek estropotzu egiten duten goiuri esateko? Bai. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon... Eta zuk zer maite duzu? Ba, beida, nik maite ditut, beida, ipuinekin lotura dauka, nire gaurko maite duta. Maite ditut irakasle bokazionalak. Askotan hitz edo Marimita Kontxitaekin irakasle buruz eta badirudi batzutan, behintzat irudi hori emateu ez, galtzen ari dela ez, irakasle bokazionalak, da bida. Aste honetan, auzoan, amarotzen, ez dakit zeba, baina irakasle zentzua oso handia da, irakasle pilo bat daude. Ara? Bai, ez dakite auzo guztietan horrela dela, eta adibide bat dela nire auzoa, edo espreski nire auzoan irakasle asko daudela ez. Baina, bueno, bi lagun, bi gelakidek, Edurne eta Saioa, aste honetan, bat irakasle ikastetxe batean, beste irakasle beste ikastetxe batean, baino bere semea joten dela lehenengoaren ikastetxera. Eta orduan biak harrapatzen dut parkean, bakoitza folio pare bat eskuetan. Eta zerta zabiltzate, ipuin bat da, lagunduko diguz, eta ipuinekin, nola ez. Eta, bueno, asuntoa zen, eguerdian bazkalduta gero, irakasle bat guraso bezala joan behar zan beste ikastetxera, eta biak prestatu zuten ipuintxo bat, txango txiki bat egiteko mendira eskolatik ateatzeko bero honekin, eta de paso ipuin bat kontatu, ipuin dinamizatu txiki-txikiekin, txango ipuin aventura bat bizitzeko. Eta horrek esan nahi du atzetik, irakasle bokazionalak daudela, gustatzen zaiela egiten dutena, eta ez dakit lana gustatzen zaiela. Eraz, Edurne, Saioa, mila esker irakasle bokazionalak izategatik maite zaituzte. Y que me pida, mamá, dame más. Y que me pida. Hemen Gorkak gaurkoan maite duteza jarri dugu, Gorkak beti maite dutak jartzen dizkigu, baina gaur ulertzen dugu bere maite duteza idatzi dugu. Gaur jakin duela berak lan egiten duen enpresan pertsona bat hil dela eta pentsatu duela, haze gauza ez, lanera jun eta bertan hiltzea, hori lotxagarria da, prekarietateak hil egiten du. Guziz ados gaude, Gorka. Me despierte y no busque razones. Ojalá que empezara de cero y poderle decir que he pasado la vida sin saber que la espero. Nik Gorkaren maite dutezarekin bat egiten dut, zure maite dutarekin bat egiten dut, eta zure maite duteza zen, baina grazia egin dit, baina ados nago. Nik maite duta daukat gaurkoan. Eta nik maite dut entzutea kontzertuetako abestien bertsioak.
Entzuten ari garen hau, da Robe Iniestaren kontzertu bateko bertsioa, Madrilen Wizinken eskaini zuen kontzertu bateko Site Basa bestiaren bertsioa, eta gustatzen zait, bereziki gustatzen zait, entzuten denean jendea publikoan. Ze pentsatzen dut, ama, zenbat jende orain adibidez txaloak, ez? Eta pentsatzen dut, zenbat jende egongo da hor txaloak ematen, edo zein da, ez? Txaloak ematen ari den pertsona hori, zergatik joan kontzertu ontara, zenbat jende, zenbat pertsonentzat da garrantzitsua kontzertu hau, eta pentsatzen geratzen naiz, eta asko gustatzen zait, eta batzutan entzuten dira horrela, ez dakit, oiuak, eta bai, eta esaten duzu pertsona hau, baina zein da, eta beraz, bai, gustatzen zait kontzertuetako abestien bertsioak entzutea, eta bide batez abestia hau maite dut. En silencio preguntan de cosas más serias. Yo me pongo palote solo con que me toque. ¿Dónde vamos tan deprisa? Me pregunta su sonrisa. Si tú quieres, te encuentran caminar. Salga que salga el sol, por donde salga el sol, que más me da y llegar hasta tu corazón. Salga que salga el sol, por donde salga el sol. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I Entzuleak pentsatuko du, abesti hau ez aldaba Idoia Davila Uzkudun aurkezteko erabiltzen duzuen abestia. Bai, arrazoi duzu, egia da. Eta orduan pentsatuko duzu, baina Idoia Davila Uzkudun ez alda astelenetan joaten bigarren kaferen laborategira, telesail eta zinema zitza egitera. Bai, berriro, oso ondo, orezko matrikula duzu, ze hori ere egia da. Baina abixatu dizuegu saretan gaur hautsak arrotzeko intentzioarekin etorri garela lanera. Eta naiz eta bestirala den, Idoiarekin hitz egingo dugu. Eta naiz eta abesti hau Idoia gurera etortzen denean jartzen dugun, Idoia ez dago hemen. Idoia urruti dago. Idoia Cannes Film Festivalera joan delako. Bai, eta dagoeneko telefonoaren beste aldean dugu, kontatzeko alfombra gorritik zer dagoen. Arratsaldeon, Idoia. Arratsaldeon. Hasteko, zer moduz? Ondo, egia esan pixkat saturatuta, zaidai saiatzen aleten pelikula guztik engajatzen, eta egunero 4-5 ikuste ginez, eta, bueno, hor, la pelea. Gaindosia azkenean pelikula pila bat. Alfombra gorritik, nik ikusi dut hor saretan jarri dezula horrela storytxoren bat, alfombra gorritik paseatzen, eta, bueno, esan duzu, 4-5 pelikula ikusi dituzula. Dagoeneko baduzu horrela zure gustokoena? Zerbaitek horrela atentzioa eman dizu? Oraintxatea naiz, plan Nana You Go Ban ikustetik, plan 75, euskeraz, 75 plana, markatu, Lasai. Ari naiz bilatzen zuzendariaren izena, oraintxe ez eta aurkitzen, pelikula japoniarra da, eta izugarrizko txalo zaparra jaso dute oraintxe bertan bukatu da, eta jendea zutitu da, eta kriston txalo zaparra jaso dute egia esan, eta niri pertsonalki asko gustatu zait. Tratatzen du zahartzaroaren gaia perspektiba oso berri batetik, ze plan hau da 75 urtetik gorakoek nolabaiteko eutanasia bat
eskatu dezakete. Japonian zahartzararekin dagoen arazoari aurre egiteko asmoz. Eta planteamendua nahiko bortitza da, baina oso pelikula goxoa da, premisa pixka bortitza da, baina pelikula oso goxoa da. Hemen ikusten dut zuzendaria Chie Ayakawa dela. Beraz, hortxe izena. Baizu, ze interesgarria. Bestelako pelikulak, ez dakit, ikusi dituzun pelikulen artean, errepikatzen dira gaiak, ikusi duzu zerbait, aurten puri-purian dagoena, edo ikusi dituzun guztiak dia zeharo desberdinak? Guztiak dira zeharo desberdinak. Eta nabarmentekoa, atzo ikusi nun dokumental bat, How to Save a Dead Friend. Ui ba. Zuzendari errusiar batena. Eta Marusia Soroskovskaiarena. Eta, sortu du dokumental bat, 10 urtez grabatzen ibili zen, 16 urte zituenetik, 10 urte baino gehiago, 16 urte zituenetik ia 30 zituen arte. Eta, bertan kontatzen du, Errusiako gaztek nola jasaten duten depresio oso ratio altuak daude, eta suizidio asko, eta bere gaztaroan, horrelako kasu asko izan zituen bere inguruan, eta perspektiba horretatik kontatzen du bere gaztaroa, eta badago hor bere bikotea dena, hasieratik dakiguna bere buruaz beste egingo duena, baina berak bere urte guzti horiek kontatzen ditu perspektiba horretatik, eta egia esan oso lan interesgarria. Ze ona. Jendeak egia esan pixka bat gogorra, zentzu horretan, trigger warning-ak behar ditu, suizidiari hitz egiten da, autolesioak daude, eta jende asko atera zen, baina ikusi alduenarentzat oso gomendagarria. Aizu, apuntatuko dugu, hemen, gero, badaki gorrelako jaialdi handietan erakusten dituzen pelikulak eta saritzen dituzen pelikulak, gero, asko ibilbide luzea edukitzen dute eta ikusteko aukera izan dezakegu. Bestelako giroa, ze muzkoa da, Idoia, jende asko dago? Jende asko dago eta zirudien zailago izango zela sarrerak aurkitzea. Ze, lehen urteen badakizue pixkate goera raro izan zen, jende gutxiago etorri zen, oraindik ere asiatik jende asko ez da etorri, pandemia dela eta. Baina, ondo aurre egin diote jende handanari, ze, logiko denez, aurten jende gehiago dago, baina, webguneaz gain, etiketa lortzeko webguneaz gain, desastre gutxa izan dela, ezin izan ez 3 egunetan konektatu, horren Madrid konpondu dutela, baina horretaz gain, funtzionamendua nahiko ondo. Horrelakoak zinemaldian ere gertatzen ziren, aurtengoan ere jendea, aurtengoan ez, 2021koan da, goeneko 2022ko maiatzen gaudela. 2021ko zinemaldian jendea ere kexu zen webgunearekin eta ze zaila zen akreditazioa lortzea. Ikusteko geratzen zaizkizunetatik, badaukazu horrela baten bat oso gogotsu edo espero duzuna? Egia esan, ezin duen ikusi bat, igandean estreinatzen War Pony izenekoa, Riley Keough eta Gina Gamelena, baina egon diren arazoengatik eta akreditazioa luzatu digute asteburura ere, beraz, guri ikusi izango dut, egia esan ez dakit asko filmari buruz, baina itxura hartu diot eta dagoeneko hartu sarrera bat igandean ikusteko. Ikusi dut gaur 100 umetik gora bildu direra alfombra gorrian Petit Nicolas pelikularen estreinaldirako, ikusi dituzu? Zein ibili dela barkatu? 100 umetik gora elkartu dela gaur alfombra gorrian, horrela taldetxo ez, talde handi bat joan dela, umeak denak txuriz jantzita eta horrela laixo gorri batekin bezala
Petit Nicolas pelikularen estreinaldirako, eta ez dakit, argazketan ikusgarria dirudi, ez dakit zuk ikusteko aukera izan duzun, umeak ikusteko aukera izan duzun. Ba, ez ikusi gehiatzen, esan duten zela plan 75 ikusten nintzen, eta enekien agortatu gozerik. Atzo pasa ziren Jeremy Strong eta Anne Hathaway baita ere. Ala, eta ikusi zenituen? Biak oso elegante zenituen ikusi, baina irudiak gaur ikusi ditut, eta esan biak oso ondo jantzita. Pelikula ikusi dut, beraiena, Armageddon Time, James Grayena, eta esan atzo jasozun 7 minutuko txalo zaparra da uste, 7 minutu zirela, eta jendeak esatu dela urteko filmetako bat, eta niri pertsonalki, ni funila. Esaten den bezala. Ondo dago, baina urteko pelikula izateko mogun ez. Nire ustez. 7 minutuko txalo zaparra. Ez dakit egon nahi zen inoiz, 7 minutuko txalo zaparra da jaso duen pelikula baten emanaldian. 7 minutu txaloka. Asko da, Bueno, horrela neurtzen da arte eszenikoen munduan arrakasta eta begira. Baina idoiari ez bazaio hainbeste gustatu, guri ez da ere, zegu idoiaren hitzekin geratzen gara. Momentuz txalo zaparra hundina horrek eta Tom Cruisek. Ui ba. Top Gun zuk hitz egin zen igun, astelenean, bai, Top Gunen... Ez, enon ikusi, datorren astean estrenatuko da, eta, ikustuko aukera izango dugu denok. Hitz egingo dugu horretaz, pendiente geratzen zaizkigunak, joan gara hemen papertxe batean apuntatzen, eta ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, disfrutatu, kanen, oso ederra dirudi, nien ez rekula egon, baina, enbidia puntu batekin, agurtu egin bertzaitut idoia. Eskerrik asko nahi izateatik hemen. Muxu handi bat eta etorri laixer hemen zure falta somatzen dugu eta. Agur! Agur. And I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Kontuz. Banekien. Bator. Txalupa ikusten ari naiz. Bueno, txalupa, jatea ikusten ari naiz. Bai, jate digo. Aizue, zeizen buru polita pelikula batentzako 7 minutu txaloka. Horrekin gelditu naiz giltzatuta. Begira, bai. Buru ederra izango zan. 7 minutu txaloka. Zeikusi duzu, 7 minutu txaloka. Bai, edo antzeslan bat, edo. Gelditzen naiz kontzeptuarekin. Ez bai, egingo dugu zerbait. Baina ez nahaztu nire burua. Nahi fius. Zer gertatzen da? Titularra, nahi fius bat, gogoratu, gezurrutxa dela, esango dudana. Bueno, gezurrutxa ez, mai. Da, bai, gezurru... Hori da gezur kinder sorpresa, ze agian... Gezur kinder, ze barruan, egiren bat, izan ohi du. Josta jotxon bat, titularra. Errege emerito bisitaren ondorioak, hasi dira jada. Iritsi da. Benetan esaten dizuet, hasi direla ondorioak. Emeritoa iritsi da Sanxenxora, hori bakigu dena. Bai. Azken egunetan, edabide guztietan. Estropadetan parte hartzera. Zari baino, nire burua, bada traineru bat Castro ditzen dela, ez? Haizue, Borbon eta Castro, Borbon Castro naurka? Leia interesgarri izango zen, ez? Haizue, nork esan zuen siniestro total, talde Galiziarrak agur esan dila estenatokieta. Siniestro total, guantxe, hasiko da! Iritsi da emeritoa, hau bai siniestro totala. Eta gainera emeritoa guardaespaldas pilo batekin etorri da. Bere atzetik ez dakitzeba guardaespalda daudela. Esan dezakegu Galizian hasi dela
el baile del gorila, zeren Wow. guardaespaldas Claro. bati ikusi diote, Claro. dantzaiten beratzetik edo badirudi dantzan dagoela, Claro. beraz Galizien hasi dela ja la danza el baile del gorila. Eta noski, el baile del gorila ondoren, tximino baztanga edo la viruela del mono kasupillo bat detektatu dira. Ulertzen, emerituen biktimarioa handitzen ari da. Lehen elefanteak eta orain bere gorilak eta tximuak. Zerbait lehertzeko zorian dago. Iritsi da, Borbon estanda. Iritsi da, Bribon bastanga. Eta egia, ala gezurra, begien artean. Sudurra! Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, gatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kala una. Bizkarretik ematen dura bankada. Kala, bizkarradakan. Beti zaude ondoko zarakan. Kalakan. Beti ondoko zarakan. Con taca, con tacatiu. Con taca, kontakizuna kontatzen. Con taca, con tacatiu. Con taca, ez dakizunak ez baten zen. Con taca, con tacatiu. Con taca, beti gezurrak esaten. Gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten. Gatzetu inor sinisten. Beti ondoko eskalakan, kala una. Bizkarretik ematen du la bankada. Kala, bizkarradakan. Beti zaude ondoko zarakan. Kalakan. Beti ondoko zarakan. Kalakan. Bagoaz, aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Zarritu errogara, min gainetan daukagu guk geroa. Atzo oianak plan ezberdinak emantzizkizuen ez asteburu honetarako, nik urrengo asterako ekarri dizuet bat. Ui, Prestatzen joateko eta gero esateko berandu konturatu naiz eta ez denbora eman, edo orain ez dakit nola joan, Ui. beraz, entzun ondo. ni izaten naiz aitzaki horiek esaten dituena beti. Ba, astebeteko aurrerapenakin ekarri dizut. Perfecto. Datorren igandean, 29an, Bilboko Abusu auzoan 40. ibilaldia ospatuko da. 1978an antolatu zen lehenengoz, Uribe kostan, eta 1980 urteaz geroztik urtero ospatu da. Beraz, esan bezala, aurtengoa 40. edizioa izango da. Jaialdi honen helburuak urtez urte berdinak mantendu dira. Bizkaiko ikastolen jaialdia izatea, ikastolen hezkuntza proiektua ezagutzera ematea, eta erronka berriei aurre egiteko baliabideak eskuratzea. Zabalen lur berritua, hartu arnasa, eman eskua. Ibai zabalen lur berritua, errotarriek errekaren indarra zirina. Aurtengo leloa, erro, harri, ar da. Eta ospatuko den lekuan errota bat zegoelako da izen hori. Logoa gainera 3 errotarri ditu horrengatik. Antolatzaileek haien aurkezpenean azaldu zuten leloko hitz bakoitzak bere esanahia zuela. Errok sustraia zaintzen dabiltzalako. Harria bezain gogor jartungo dutelako. Eta bai euskara eta ikastolen alde. Eta harrek esan nahi duena harrera herri izan nahi dutela. Eta bestiak horregatik, Erro harriar izan du. Erro harri
Entzuten ari garen abestia, hau aurtengo ibialdiko abestia da. Honintzen baita bertsolariak sortu zuen, eta Revolta Permanent, Labasu, Afrika Bibang, STR-ko Iker Bilak eta Jogurina Borobak abesten dute bertan. Egileek azaldu dute bideoklipean euskal hezkuntza eredu kooperatiboa edo goraipatu nahi izan dutela, eta horregatik ikaslei eta gurasoei protagonismoa eman dietela. Eta agian egongo da norbait etxean pentsatzena, eta zer dago urtengo ibilaldian, ze egutegi edukiko dugu, ze gitarau? Egunean zehar egongo dira hainbat tailer, adibidez, zirko tailerra izango dute. Eta gaur ostirala izanik, ezin dugu aipatu gabe utzi, ipuin kontalaria ere izango dutela bertan. Oi. Goazeneko emanaldia ere egongo da, eta kontzertuak. Jakin nahi dituzu kontzertuak? Noski. Bertan egongo dira. Kaina Kai, Itziarren semeak, STR, Modus Operandi eta DJ Bull beste batzuen artean. Ara? Noski ez, DJ Bull, festarik festa. Leku guztietan. Ezagin nola egiten duen. Nik galdetu beharko diot egun batean, era agenda ordenagailuan edo kuadernotxo batean, kaileratxoaren bat duen, nola antolatzen den, leku guztietara joateko eta leku guztien festak nonbait edukitzeko. Ja, bai, nik ere ikusi nahiko nuke bere agenda oaintxe bertan nolakoa den. Marimiri galdetuko dugu. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri. Festa giroaz gain, ikastolen jaialdietan, beti egiten den erronka ere izango da, ikastetxeen arteko, lehiaketa antolatzen dute, eta ea ze ikastolak irabazten duen. Eta, beraz, badakizue, urrengo iganderako gorde data hau, eta edo zergatik ezin izango baztenute joan, Goiuri, kilometroak eta Nafarroainezeko datak gorde ditzakezuen. Oraindik hilabete asko falta dira, eta hor, ezin dezula esan, ez dizutela bisatu. Begira, herri urratxera ezin izan nintzen joan. Kilometroak urriaren 2an dira. Gainera, Ibarran, beraz ezin dezu esan. Badakizue, bigarren kafea Tolosatik egiten dugula, gure laborategia Tolosan dagoela, eta Ibarra, Tolosa ondoko herria da, bertan dago, beraz, ez dugu aitzakiarik, aurten. Gainera, kilometroetako antolatzaileek ekimen bat aurkeztu ziguten duela aste batzuk, Ibarra da herriaren izena eta Irribarra da aurtengo leloa, eta Irribarreak biltzen ari dira. Hau da, webgunean mapa bat egin dute, jendearen argazkiekin, beraz, zuk bidaltzen badiezu argazki bat irrifartxu, beraiek webgunean jarriko dute, eta jarriko dute nondik bidaltzen duzun, eta horrela Euskal Herriko mapa irrifartxoa osatu nahi dute Euskal Herrikoa eta Euskal Herritik kanpokoa, ze badakit bidali dizkietela beste nazioetatik eta beste herrialdetatik argazki mordoa, beraz, osatzen ari dira webgunean ikusi daitezke, eta oso kuriosoa da, zu sartzen zara, eta egin esaten zu, venga, Nafarroan. Burla eta inguruan zer dago, eta egian ikusten duzu argazki bat, umetxo bat parra eginez, edo, venga, ez dakit sukarrietan, beste hau, eta oso interesgarria da, beraz, hortxe. Baina kilometroak noiz esan duzu dela? Kilometroak urriaren 2an. Bale, oso ondo, antolatzeko denbora. Bai, eta Nafarroainez, oraindikan antolatzeko denbora gehiago, 2 aste beranduago baita. Urriaren 16an, hori bai, pixat urrutiago, tafailan. Aizue, mugitzen gara, beste gauzak egiteko, eta mugitzen gara askotan urrutira, eta ez ditugu gure ingurukoak ezagutzen. Beraz, badakizue, guk plana proposatu izuegu, asteburu hontan Oianak atzo azaldu zituen bezala, plan ugari dauzkazue, antzerki, dantza, kontzertuak, gastroplanak, denetarik dago, eta izue, kaso egin, eta gero idatzi gea nora joaten zareten.
Irratia. Bueno, Iso eta Dodo Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta abestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ezakite zegeio kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estilo bat baino gehiago, bai, baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat da jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baino diska honetan ikuste dut nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu. In the end, with the cash you spend, you can buy love, you can buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, beste batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, ez, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikoetan, diska honetan, lupak dira, baino gero, hori Dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu honetan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori Dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noskia hongo garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00. Esango du historiak epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak espetxetan naiz egadetan ustekabeko tiroketetan eraitziak eroriak. Bitxia da kontu hau. Hiztegian iragana hitzaren antonimoa bilatzen badugu, etorkizuna hitza topatuko dugu. Biak hain kontrajarriak, hain antonimo. Eta alare, zein beharrezkoa den lehenengoa ezagutzea bigarrenera iristeko. Zein garrantzitsua den memoria historikoa. Mendira eraman zaitu negar zoriak gaurkoan ez du kantatu. Errepresio gune batzuk, pixkanaka, diktaduren biktima komentzeko oroimenezko leku bihurtu dira munduan zehar.
baita mugimendu demokratikoak, askapenekoak eta memorialistikoak goraipatzeko ere. Kasu batzuetan, espazio horiek gizarte ekimenetik sortu dira. Beste batzuetan, erakundeek egin dituzte zuzenean. Jarraituko du beti bizirik Aritzaren memoria. Auschwitz-Birkenau museoa. Poloniako gobernuak 1947an sortu zuen. Nazien sarraski eremua memoria leku gisa konserbatzeko ekimena holokaustotik bizirik irtendakoetatik abiatu zen. Modu autonomoan antolatzen hasi ziren espazioa zaintzeko eta suntsipena saiesteko. 1979an UNESCOk bere 181 hektareak gizateriaren ondare izendatu zituen. Kate motzak, kare hotzak, edota kare goriak. Lisboako Museo do Alxube Resistencia de Liberdade. 2015ko apirilaren 25ean, Krabelinen iraultzaren 41. urteurrenean, Alxube Resistencia eta Liberdade Museoak ateak ireki zituen Lisboako kartzela politiko zaharrean. Portugalgo diktadura zertan datzan azaltzeaz gain, erresistentziaren eta askatasun demokratikoak berreskuratzeko borrokaren historia ere erakusten du. Txileko Villa Grimaldi. Villa Grimaldi Peñalolenen Santiago metropoliaremoan kokatu da. Pinocheten diktadurako atxiloketa eta tortura zentro zaharra 80ko hamarkadan salbatu zuten, gizarte mobilizazio handi baten ondorioz. Txileko estatuak 1984ean desjabetu zuen eta 1987an bakearen aldeko Villa Grimaldi parke gisa inauguratu zuen. Zainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Adibide hori guzti irreparatu ezkero, egia handi bat topatuko dugu. Munduko edozein lekutan, Ezkabako San Cristobal gotorlekua oroimenerako lekua izango litzateke. Horretarako, beharrezkoa da bere etorkizunari buruzko eztabaida publikoa hastea. Eta horretan dihardu gure gaurko gonbidatuak, Koldo Pla Larramendik. Ezkutukoak azalaretzen ditu, askotan idatziz. 2014ean El Fuerte de San Cristobal en la Memoria, de prisión a sanatorio penitenciario liburu argitaratu zen. Eta handik 2 urtetara, Será grana la lluvia, memoriaren berreskuraketan oinarritutako poema liburua. Eta 2017an bere memoria propioan arakatuz, aitaren omerezko Lagutzi Roja idatzi zuen. Baina gaurkoan idatziz ez. Hizketan kontatu beharko digu, denok ezagutu beharko genukeen istorio bat, eta hizketan kontatuko digu bere sortzaile ibilbidea. Ongi etorri bigarren kafera, Koldo Pla Larramendi. Gerturatu bildurri gabe mikrofonora, mugitu nahi balin baduzu, jarri eroso hitz egitera etorri gara eta. Perfecto. Izarren gora Arratsaldeon Koldo eta mila esker gonbiapena onartzeagatik, bakigu gainezka zaudetela egun hauetan igandekoa prestatzen, igandea gogoratzeko. Askok dakigu, beste askok ez dakite oraindik, maiatzako 22, Ezkabaren iesaldiaren urteurrena. Nondik hasten gara? Zer da San Cristobal gotorlekua? Nola azaldu? Alferrik egindako zerbait. Alferrik eta ulertezina ere, iaia ez. Eraikina egin zen pasaden azken 2 mendeen artean, ez? 19. mendeko 20 urte, 20. mendeko beste 20 iaia. Eta 40 urte horietan, gertatu zena, izan zen, Iruñerriko defentsarako egin zela, gerra karlistak ikusita, eta horren ondorioz pentsatu zuten horretarako. Baina bukatu zenerako, gertatu zena da, hegazkinak agertu zenelako, batez ere gerrarako teknika nagusia bezala ez. Eta beste gauza, ez dela gerrarik izan. Egin zenetik ona, ez da gerrarik izan, ez? Nafarroan, gutxienez, ez da gerrarik izan.
errepresioa bai, hildakoak bai, baina gerrari gabeko hildakoak izan dira. Orduan, ez da erabili, nik uste dut bolborin bezala edo arma biltegi bezala edo erabilizela, urte batxotan edo, baina gero izan duen erabilera bakarra izan da gartzelarena. Errepublikan hasi zen, 24an, eta 55 bitartean erabili zen gartzel bezala. Hain dira hurri ezaidaz. Eta, Frankorekin bihurtzen da gotorlekua, momentu batzutan 2000 baino gehiago preso ziren barruan, edo ia 3000, kondizio bortitzetan, oso gogorra, eta urte asko. Ja, hasieran 24 eta 25 bi urte horietan ere, preso nahiko ekarri zituzte 867 edo uste dut zirela. Asturiaseko iraultza deitu zen horren ondorioz, horren errepresioaren ondorioz. Eta preso horiek, atera ziren gehienak 35aren bukaeran jaia beste gartzeletara, pasa ziren, eta geratu ziren azkenak, Frente Popularrak hauteskundeak irabazi, 36ko otsailean, eta geratzen ziren azken horiek atera ziren. Azken politikoa gutxienez. Geratu ziren preso arruntak, taldetxo bat, eta gero beti hor zalantzan daukagun anarkista batzutan leide bagozi maleantes horren barruan sartu egiten direna, baina askotan politikoak izkutatzen dira horren barruan ere. Eta zuk esaten duzuen bezala, gero batez ere kolpea baino pizka bat lehenago, kurioso hau, ekarri zituzten preso anarkistak ere. Anarkistei ez zieten otsaileko askatasuna eman, bestei bezala, preso politiko gehienei eman zieten, baina hauei ez. Eta orduan kriston protestak egin zituzten gartzeletan, eta horren ondorioz edo ekarri zituzten batzuk ez ustaila baizik eta ekainean agertu ziren San Cristobalen, anarkista batzuk. Hoietako taldetxo bat, talde horretakoak, gehienak uste dut, 21 fusilatuko zituzten gero azaroaren batean ejekutatu egiten dute hor bertan, eta Berriozarren lurperatu egiten zituzten, justu duela aste batzuk atera ditugu horiek. Osotara, orain badakigu, artxibokin aurrera goaz egunero gaude horrekin, eta gaur egun pesatzen dugu 7.200 bat pasa zirela San Cristobaletik. Eta, kopuru nagusia izan zen, justu 38an, Iesaldia gertatu zenan edo, garai horretan 2500. Justo 1900 eta 38ko maiatzaren 22an, Ezkabaren iesaldia gertatu zen, Europako iesaldi handiena. Eta agian ez ezagunena, ze nik aitortu behar dizuet, gaur mai hasi delako honen inguruan hitz egiten, gaur ezagutu dela historio hau. Baina historio potoloa da. 1928ko maiatzaren 22an, hau da igandea izango da 22 ez, okerezanago, irakurri dudanaren arabera 700 presotik gora abiatu ziren, iesaldian, ez da? Bai, esan behar da presoek hartzen dutela fortea, berain eskutan. Preso guztiek, 2500, eta ate guztiak ireki, eta ateratzen dira kanpora. Denok edo gehienok ateraz diren, ez? Gertatu zena hor, izan zen nasketa horretan, baita guardia bat pensatzen da Iruñatik fortera itzultzen zen bazela, aurkitu zuen hori, ez? Preso guztiak ateratzen ziren, eta korrika zizen maldan bera, eta abisua eman zuen. Orduan, abisua eman da, berehala presoek ikusi zituzten kamioiak, reflektorekin, eta batzu pensatxo zuten, lehenengo momentutik, beraien atxetik ateratzen baziren, militarrak,
Guardia Zibila, falangistak, karlistak, eta, bueno, irten biderik ez zeukala ihesaldi horrek ez. Eta erabaki zuten berriro barruan sartzea. Hala ere, pues, 785, pues, erabaki zuten. Nola jugamos, hemen gozez hilko gara, bestela, orduan, saiatuko gara. Eta, bueno, horren, gero, iesaldiaren ondoriak izan ziren nahiko latxak, ez? 206 mendietatik erail zituzten, hoien artean adibidez iesaldi horren burua izan zena, Leopoldo Pico, badirudi ezagutu zutela eta bertan, eta dokumentu ofizial batean agertzen da, hori, ejekuzion extrajudicial, jartzen du, eta beste batzuk ere. 3 bakarrik ailegatzen dira Frantziara, agian 4. bat, baina ez diogu izena jarri, ez dugu lortu izena jartzea. Eta beste 580, ez dakizen bat, eta horiek kamioetan sartu berriro, eta fortera eramaten dituzte berriro. Hor fortean badago oso gela berezi bat, lurrazpian dagoena, eta 500 piko preso horiek sartzen dituzte horretan. Beste preso guztia beste lekuetara pasa, eta horiek sartu egiten dituzte hor, zigor gela bezala, zigor gela hundi bat bezala, eta janarik eman gabe izaten dituzte hor egun batxutan, eta bueno. Entzuten ari garena da Enrique Villarrealen El Drogas, bertsioa, barrikadaren abesti bat. Justo Txinparta elkarteari dedikatuta pandemia garaian, etxetik grabatuta bere gitarrarekin. 22 de maio izena duena bestia. Justo bukaeran harrapatu dugu, baina solo 3 cruzaron la frontera esan dugoela da gutxi, da koldo dion bezala. Nei atentzia, momentu batean Enrique Villarrealek, eta bueno, barrikadako kidek esaten dute nola bizi izan gara hemen txantrean bizkarra ematen ezkabari. Hemen bizi gara bizitza osoa eta ez genekin ezer, ez dugu ulertzen zeba hori existitzen dan horrez. Eta egun berdina gertatzea. Gure hartan hitz egiten dugunean, ni lagunekin auzoan edo gaur komentatu dudanean, edo batzuk bai ezagutzen dugu, igual gertuko daukagulako edo euskolo zeba, ez? Baina nola da posible 21. mendeko Euskal Herrian oraindik hain ez ezaguna izatea Ezkabako historia? Posible da, bai. Bueno, azken detailitxo bat aipatu ez dudana da epaiketa bat izan zutela preso guztiak, zigorra luzatu, eta 14 presoi leporatu egin zieten iesaldi horren antolatzaileak izatea, eta hiltzera kondenatu zuten, eta fusilatu zituzten Ziudadela atxean hor abuztuaren 8an. Eta bestea, ez dakit, irrifarro bat egin dut, hor anekdota bat, Enrique Villarrealkin, txantrarra gara biok. 3 abesti zuten, bai, fuerte inguruan, bai. Eta topo egin genuen egun batean hor kalean, eta komentatu zidan, bagaude hemen hor diska baten bueltaka nabil, eta San Cristobaleko hori, eta 1000 aldiz pentsatu dut, nola gaude hor txantrean bizi, eta nola bizi gara hainbat urte hor, ezer jakin gabe, ezer genuen hor atxekaldean. Eta esan nio, justu egun hauetan idatzi dut poema bat, izan hori dauka, de espaldas, gazteleraz idatzi nuen, gero nahi bat zuen euskeraz irakurtzen. Wine nahi de wine. Oraintxe bertan. Bota koldo, bai. Euskaraz, badaukat ere, badauka lagun bat Josu Penades idazlea, askatasunan egon zen irekin, Bermiotarra da, eta Bermion izan dugu erakusketa Maiatzeka mairun, guen dela pasaden ostiralen, bai. Eta hor aurkezpena egin zuen berak, eta berak egindako itzulpena, eman zidan, bai. Bizkarra eman da. Bizkarra eman da, hainbeste urtean bizi izan gara, Ezkabaren kibelaldean, eta orain, hainbat engainu eta abandonuren jakitun gara behingoz. San Cristobali bizkarra eman da. Bizkarra eman da pinuen adaburuetan babesturiko aieneari. Arrobietako oinen zirrikituetan barrena dabiltzan
errekastoetako odolari. Isiltasunak, arrizko keinuak zizelkatu zituen gure nagusien aho josietan. Bizkarra emanda gauero zabaltzen zen lurrari, bere erraietan gorpu zatikatuak hartuz. Bizkarra emanda maiatzaren 22 batean ametsak jaurtik izituen sumendiari. Bizkarra emanda sekretu lazgarriari, kontzientzia ospelean dardarka estutzen eta itotzen gaituenari. Txantrearrok, esnatu, aurrez aurre begiratu, ahanzturaren azal lehortu azpian oiuka ari diren begiei. Txantrearrok esaten duzunean, euskaldunok esaten zekako, ez? Bai, euskaldunok bizi garelako bizkarra emanez historia honi. Ez txantrearrok bakarrik ez, mai hori esan nahi zenuen. Anekdota horregatik ez, egin nuen, txantrearra jarri nuen, baina nik aurkitu egin du jende pila. Iruñan ez dakiena, ez? Zer den hori, zer den, zer gertatu zen. Frantziara 3 iritsi zirela aipatu duzu. Badugu 3 pertsona horien berri? Bai. Bueno, kurioso izan zen. 3 hainbat autoritate aurrean aurkeztu ziren hasieran eta bat, baina 3 Espainiara itzuli ziren berriro eta borrokatzera pasa ziren berriro. Eta gerra ja bukatzerakoan galduta zeukatela ikusita, azken la retirada deitzen dugun horren azken irtera Kataluniatik eginda, beraiek ere 3 hortik atera ziren Frantzia aldera. Hoietako 2 geratu ziren betirako Frantzian, eta 3. Mexikora pasa zen. Horren historia baita polita, Jose Marinero, dau Mexikora joan zena, badakigu gero hor mariachi batean zegoela, eta oso tipo alaia zela, eta bar. Eta Iñaki Alforjak ikusentzunekoa egin nahi zuela, eta elkarrizketatu izan zuen ez, alabari. Aita hilda, eta alabarekin kontaktua, eta ez zekiela ezer. Ez zuen ezer kontala. Ez zien ezer kontatu. Aventura hori, eta erabaki zuen, isiltzea, eta berak pasatu zuena, semalabei ez pasatzea. Agian, hainbeste kasutan hori gertatzen da, igual ez dakit, baina tapatzen dala horrelako historio gogorra, gurasoek ez dute kontatu nahi seme-alabei, edo belaunaldi batetik ez dute pasa besteari, motxila hori edo, eta sekretu, kasu asko ezagutzen dituzu horrelakorik. Bai. Gehien errepikatzen da urrengo belaunaldian batez ere. Seme-alabena, nik uste dut, horiek isildu egin dute, edo hor naztu egiten dira gauzak, beldurra, mina, ez pasatzeko bere seme-alabei berriro, baina, historiak esaten digu, beti belaunaldi horietan gertatzen dela, beti urrengoan agertu egiten dela, edo bigarrenean, edo 3. Inkluso, ez. Beti agertu egiten da azkenean, ez. Anekdotatxo bat daukagu familia hauekin. 2013an lortu egin genuen 3 elkartzea Fuertearen atarian. Zederra! Aldi batean. Etorri ziren Frantziatik, eta Mexikotik bestea. Zederra. Fernández, Valentín Lorenzo Bajo, eta Jose Marinero. Bazkarian esan dizu ez, memoria dauka, datu pio bat buruan goituko. Aipatu duzu, elkarretaratze hori, eta 3 pertsona hauen elkarretaratze hau, atarian izan zela, ze barrura ezin da sartu? Barrura sartu daiteke militarra izaten da oraindik, Ministerio de Defensa, horren beraien eskuetan dago, eta guk sartu egiten gara, ni askotan sartu egiten naiz urtero orain. Lehen baita sartu egiten ginen Leiotatik eta nondik ez. Baina azken urtetan, itxita dago benetan, baina taldeak gidatzen,
eskolak, kolektibo ezberdinek sartu naiz aldiz, baina baimena eman da. Militarrek agertzen dira, ireki, gurekin daude hor bizitan, baten bat edo bi edo, eta gero izten dute, eta baina gero eta okerrago dabil asuntoi biziten asuntua, bakarrik orain. Nafarroko komandantziatik pasu zen kuarteleko militarren gana, eta orain bakarrik egiten dituzte bizitak, frankismoan bezala, los primeros viernes de mes. Esaten genuen bezala. Igual. Eta barruan, jake sartu gara barruan, grafitiena, barruko legadoa, presok utzitako grafiti guzti horiek, beste, eske, ezin duzu sinestu, ez bat ikusten edo. Kriston eraikuntza da fuertea eta hori, harriak hor daude. Baina bigarren mailako eraikuntzak, tabikeak, beste hormatxo batxo edo desagertu indira. Batxu bota egin dituzte, hasierako fuertearenak ez zirelako. Eta inolako baimenik gabe, hau da, big bat, bien de interes kultural, eta inolako baimenari gabe, bota zituzten adibidez, gartxela izten zuen horma eta atea, nabaritu egiten da oraindik. Eta zuk aipatzen duzuna, badaude hor, batez ere bi espazio oso bereziak, eta dira, tunel batean sartzeko, pasa behar den tunel batean, bi aldetara badaude zigorgelak. Hoietako batean, batez ere, gordetu egin dira, ez dakizen bat, irazki espresuak egindako grafitiak, eta baita, justu lura azpiko beste nabe horretan, nabe horre badauka 80 metro edo luzeran, eta gune batzuk, horre, pasillo horietan, eta gune horietan agertzen dira baita pila. Guk atera behin sartu ginen, lehen baimenik ematen ez dutenean, gure kabuzo leio batetik, eta argazki, hemen Andoainen bizi den argazkilari argentinar batekin, Eduardo Arraseigo horrekin, artista plastikore. Eta atera genituen, ez dakit, egun horretan 400 ez dakitzen bat argazki, bilduma osoa daukagu iaia. Eta izugarriak, polita. Izenak, bizenak, datak, egutegiak marraztuta eta gero markatuta behin bat egun, edo arkatxez batzutan, beste batzutan puntadun den zerbaitekin horman bertan, igeltxoan, eginak, badaude marrazkiak, etxeko gauzak saiatu inguruan izaten, hola kafea eotxeko antxinako rotatxo horiek, adibidez, txerrindulak, egazkinak, batzutan pistola batzuk hartzen dira, aurpegiak, batez ere emakumenak gehiago, baina gizonezkoak ere, agertzen dira, eta horrekin zer egiten duzu hor Almeriakoa baldin bazara, Huelbakoa baldin bazara, inolako bizitarik ez duzula jaso behar, eta hor dituzu horren aurrean aukera desberdinak, edo eskutitxak idazteagian, daukagu eskutitz asko baita badaukagu, horietako nahiko idatxitak, bidaliak eta handi biegunetara eraildak izan da. Wow. Bat, Roberto Rocaforren adibidez, aitarena, Javier Rocafor, idazten du apirilaren 6an eta egun berean hil zuten. Atera, libre utzi, eta bere zangotzako matuiak agertu, eta hil zituzten. Gero, hori, grafitia dira, hor baita, hortik ateratzeko beste modu bat, ez. Gutxienez, nik uste dut hor beste nahia dela hor izatea, ni hemen egon naiz, eta jakin behar dute. Horregatik hartzen dira oso data a las 10 de la noche, aquí estuvimos Novellán y yo a las 10 de la noche, el día tal de tal. Edo olako periodismo, urgentziasko periodismo, dena, entré, tal, de tal data, zehatza. Salí para Orduña, tas, entré, salí, baina hemen egon nintzen. Jakintza zuela. Olako, bai, da,
eskola bat da, grafitien bilduma da eskolatxo bat. Datu guzti hauek, atera zan liburu, la Biblia, esan dezakegu dela, txinparta elkarteko Pamila argitaletxearekin argitaratuta. Ni horre bai, kapitulu asko daude horri asko, el cementerio las botellas ez botillen hilerriari buruz, oain dela bi asteola lagun bat etorri zan iregana, aitzumai, hau esan didate, botillak agertzen zirela gorpuen artean etorro bat barrun datuk eta abar, eta gaur bai komentatzen, jende asko ez daki oaindik zer dan botillen hilerria. Agian ez dugu kokatu pizka bat orokorki presoen egoerak, ez? 7.200 preso hoien egoera. Bueno, hoietako 750 baino gehiago hil ziren edo hil zituzten. Horregatik esaldia da olako, alde epikoa eta nabarmenena, baina horrek ez du estali behar bestea. Osea, kolpe eta gero hiltzen dituzte modu horretan gehienak, askatasuna eman, eta eraman zituztenak enteratu egiten dira, edo abizatu egiten diete, eta beraien herrietatik etorri, atarian bertan hartu, eta lehendabiziko kurban, jaisterakoan hor, hil egiten dituzte hortik, edo kamioneta batean sartu, eta Ororbi aldera, Etxauri aldera, eraman, eta hortik sakabanatu. Horrela pensatzen dugu gutxienez 200 bat hil zituztela modu horretan. Eta horiek, batzuak agertu ziren transizioan bazekiten herri batekoak zirela, adibidez, kurba horretan zegoen fosaren bat, eta atera zituzten hoiez, baina geratzen dira, ez dakiz zenbat oraindik maldetatik, ez, kaltuta. Gero, fuertean egunero hiltzen direnak, gozea dela eta, hotxa dela eta, tratu txarrak direla eta kasuren batean ies egiten saiatzeagatik edo aplikatu egiten diete lei de fugaz izenekoa. Adibidez, Berriozarko 21 hoiei, egun batzu beranduago artikan beste 4 hiltzen dituzte horrela, eta osotara, fuerte barruan hiltzen dira beste 203. Eta hoiek daude lurperatuta gutxienez hauek badakigu non dauden, 12 inguruko 12 hilerrietan banatu egiten dituzte. Garai batean Zendea Dansoen izeneko udal konposatua zen, 12. Eta hilerri horietan badakigu hilerri bakoitzean nortzu dauden, eta duela 12 urte gutxi gora bera jarri genien plakak hilerri guztietan, izena bizenekin. Hori zuk ezagutzen duzu. Por cierto, konta dezake... Bai, nahi bali baduzu? Tutxo bat, bera egon zen, mai egon zen horretan, zenide bat zeukalako, Antsoaingo hilerri horretan, baina ez dakit, enteratu zaren, azken momentuan, bat lurperatu zutela kanpoan, eta hori atera dugula. Guendala bihazte, guendala gutxi. Duela gutxi. Eta horrekin esan nahi dut, zure familiarkin hitz egin behar dugula. Aukera dagoen. ADN emateko bazpada, hori zuen. Konfirmatzeko. Ai, ama, mai. Hau zuzenean. Gauza bera egin genuen duela gutxi. Osaba Martín Pozo Garmendia. Eta zer sentitzen da? Horrelako informazio bat jasotzean zuk, eta zure familiak zer sentitzen du momentu honetan? Bada alde batetik posteko arrazoi bat, edo beldurra, bertigoa? Gure kasuan oso, ez dakit, oso kurioso, oso magiko izan dena, amarekin lotuta, ez? Amak bizitza osoa etzekien zehazkin untzegoen anaiaren gorpua. Eta etxen kontatzen zuena nahiko sekretua zan, nahiko gogoratzen zan nola eskutitz bat iritsi txan etxea esaten bera nahi heltzela, baina ama oso txikia zan, bizitza osoa ezer jakin gabe. Eta Tolosako, Arantzadi elkarteko kide batzuekin, historialari, errazkin eta beste batzuekin elkarrezketatu zuten, eta orain dela hortik gutxi, txinpartako kidekin, Koldopla, jartzen dira harremanetan, zeren 4 gorputza agertu ziren, zuzendu, gaizke esaten badu Koldo, Antsoaingo hilerritik kanpon, bazeun fosa bat, nun 4 gorputza agertu ziren, eta horren barruan baliteke bat zela, gure osaba, ez? Eta ziurtatu zen, eta justo ama hil zanean, egun beran,
agertu zen, prentxan agertu albistea. Amaia bazekien, bi egun lehenago ja ziurtatu zalako, ordean ez dakit zirkulo bat itxizela edo zerbait, baina horregatik alde batetik oso gogorra, ez jankitasun hori, korapi hori, baina ez talde batetik, barrutik bai sensazio bat kontatu behar degula ere. Horregatik zeba ez da ezagutzen hainbeste. Bueno, plaka jarri genuenean olako omenalditxo bat egin genuen, eta berak kontatu ezigun olako historietxo bat. Hilerri hauetan daudenak, gutxienez hori daude, erregistraturik daude. Registro zibilian aurkitu genituen guztiak, guztion eriotxak baditugu, hauen guztiena. Kanpoan, hilerri barruan lurperatu zituzten, gehienak. Antsoaien agertu da, bat bakarrik kanpoan, ez? Besteak, suposatzen dugu denok, barruan daudela. Beste hilerrietan ere gehienak. Baina baten bat agertu dira kanpokaldean. Baina ez dira, hola, ez dakite, hortik eraildak, ez dira fuerten hildak, eta ez dakigu zergatik turperatu zuten batzuk kanpoan. Pensatzen dugu izan ditekla bi gauza, ez? Alde batetik edo ez zuten inolako arreta religiosorik onartu, eta gian horregatik izan daiteke, Botilen hilerrian adibidez beriztu zituzten hilerri katolikoa eta zibila, edo izan daiteke hilerri batzutan baita lekurik gabe geratzen ari zirelako. Eta elkarte adibidez, aurkitu genituen 5 kanpoan, eta osotara baziren baita soinen bezala 8 edo hortik ez. Eta zergatik 5, baina kutxekin daude, kanpokaldean baina kutxekin, pizka arraro ez. Izan daiteke hori, leku falta edo. Eta protestak hasten dira, horregatik betetzen ari direlako fuerteko presokin hilerri horiek, eta protesta horiek direla eta horregatik egiten dute hilerri propio bat fuertetik hurbil, beste malda batean, hor, Botilen hilerria den hori. Eta hor, Botilen hilerri horretan, lurperatu egiten dituzte beste azken 151 hildakoak, hauei ja denak gaixo, tuberkulosis gehienak ez, eta azken urtetan hildakoak dira, 42-tik, 45 bitartean lurperatu egiten dituzte. Eta hori, Botilerria bai dela gure lan nagusia txinpartarena, batez ere. Bueno, uste dut lan honi buruz, beste gonbidapen bat luzatu beharko diogu Koldori, lasaitzeiteko, gelditzen zaigu Botilen hilerria, baita agian igual, Amaiako Baxen liburua eta emakumeen arteko sororidadea eta zehar historia oso polita bai kontatzeko. Eta Koldo berari buruz hitz egin behar dugu, gaur etorri da eta gerturatu digu historio hau, baina irratian horrela dira gauzak, orain agurtzan dator eta tarte egin behar diogun bera ere, baina bigarren kafea izena du saio honek, horrek esan nahi du bigarren kafea hartzera etorri behar dela Koldo, gonbidapena onartzen balin badu, eta kontatzera nola iristen den irakasle erretiratu bat horrelako lanak egitera, nondik sortzen den afizio hau, eta bere poesia liburuei buruz. Gauza asko dauzkagu, dauzka, berak guri kontatzeko eta guk entzuteko, beraz, eskerrik asko historia hau kontatzagatik. Ez da erretiratu ere, gaur bertan goiz osoa egon naiz, Navarro Biloslada institutuko neska batekin goiz osoa lanean. 2 astetan egon da gurekin lanean. Olako programa kurioso batean. Maizukaz horixe saioa hori aipatzen hasi dugu, eta, eskerrak badaudela oraindik bai. Esango nuke gaur gure Kontxita eta Marimi, gure irakasle izandako emakume puska horiek ezin izan dute gurean egon, baina begira, ia konturatu gabe, Koldorekin batera. Beti topatzen ditugu guk irakasleak eta asko, erakusteko asko dauzkaten pertsonak. Beraz, Koldo, eskerrik asko, jarraituko dugu harremanetan eta benetan diogu berriro hitz egin nahi dugula. Barituko dizuet, azken olezkitxo bat. Perfecto. Oso potxe. Bai. 80 urte.
kornea zimeldua. Negar osoa arroiletan. Wow. Laburra. Ba, horrelaxe aurrera egin behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badakizue Australetan ipuinak entzuten ditugula, gure gonbidatuek ipuinak kontatzen dizkigutela, eta soinu banda honekin, beldurrezko ipuin bat girotu genezake. Baina gurtzane belauntzaran ez da etortzen ipuinak kontatzera. Edo agian bideiak kontatzea, ipuinak kontatzea delako maila batean. Aspaldi, gurera etorri gabe zegoen. Baina gaur bere hitza bete du, ze zine egin zigun, bueltatuko zela, eta hemen dugu berriro baino kontatu beharko digu non ibili den. Arratsaldeon agurtzane. Arratsaldeon Goiori eta taldekideak. Berrasteko nik ikusten zaitut eta ikusten dut zure azalean kolore pixka bat. Beraz, badakit etzarela, edo uste dut behintzat, ez dakit Norvegian egon. Ez, Norvegian ez, hegoaldeago ibili naiz. Hegoalderago izan daiteke Luxemburgo adibidez. Ez neska, hori oso iparralden dau. Hegoalderago izan daiteke Italia. Bueno, bazoaz pixkanaka, baina pista bat emango dizut eta pista honekin etzeate galduko. Europako hegoaldearen hegoan egon naiz. Hau da, azken muturrean. Europako azken muturrean. Orduan... Hegoaldean, orduan gaizki ari nintzen. Oso gaizki? Bai, zari nintzen nigor penintxulak eta aipatzen, baina... Bai. Zuirletan egon zara. Bai, neska. Horregatik zure kolore... Bai, nire kolore, baina, batzane haitu nahi zegoen hauetan, lanen, eta horrek euskian, baina, Horrek era asko egiten du, baina, egia da, kolore pixkat ekarri deula irletatikan, eta diozen bezala bixe, hori, hegoaldeko irla hortan egon gea, eta musika hori ere, ezaguna igualengo zaile askori. Bai, izan ere, hau, Hierro telesaiaren soinu banda da, eta Hierro irlari buruz hitz egitera etorri da gaurkoan agurtzane, okerez banago. Bai, azken baten El Hierro, Kanarietako zazpirletako bada, eta hegoalde puntu, egoenean dago, orduan, ez nintzen egan egitea maite dudanarren, itxasontziz joan ginen ferrian, Ugelban ferria hartu eta furgoneta sartu eta familian joan ginen area, Tenerifea, ze El Hierro iristeko ere, azkenean azken munturrean egote horrek badauka bere bere magia ere, orduan, ez da hain, erraza bada, baina, ez hain zuzena irista Hierrora, orduan, Tenerife iritsi behar da, eta gero hortikan, itxasontziz edo egazkinez, El Hierrora iristen zea. Eta da, Kanariar irletako irlarik gazteena. Hau pixkatola, zekao, gu jotega Kanarieta eta orduan jendek pentsatzeu euskie ondartza eta kieto egon hortzaz gora ondartzan. Oso ondo, baina, etorren ez nionea beste datu batzuk ematea, ez? Eta, irlari gazteena da, eta irlar gaztetxo honek 1.000.000 urte ditu. Ui, segaste... Asko usta zen kontzeptu hori, irla gazteena. Bai, beraiek horra ditzen diote, ez? Hau da irlari gazteena. Eta zenbat urte euzke, 1.000.000. Perfecto, aurreskolara joateko moduan dago. Hori geologian agian da, umeko eskor bat, ez? Baina, 1.000.000 urteetan zenbat gauza pasako zian, ez? Eta azken muturrean egote horrek,
gaur egunean erreza denean mugitzea ematen diolako xarma bat, ez? Oso irrela politia da. Baina imaginatu, 18. mendean edo 17. mendean edo 20. mendean jendea ara deportatzen zutenean kastigu gisa, ez? Azkenean gartzela edo, gaztigu moduko bat ere bihurtzen da. Gotorleku bat. Totalmente, hori da, ze Hierron 10.000 pertsona bizi dira, imaginatu. Tolosaren erdia. Ai ba. Bai. Beraz, gazteena izateaz gain txikiena izango da. Bai, txikina da. Bai. Orduan, ja berez dau sekulako lasaitasune. Da. Eta egia da, han balimazoaz, erosketa asko itxea eta hola, esan nahi zut, okerreko irlantza haude, ez? Eta ondartza bila balimazoaz, bai, hierrora ez jun, bai. Ze hierrok ez dauka ondartzarik dauzkena da, piztina naturalak. Ara? Hori gozada bada. Keston gozatu hartzen zur, piztinetan, ze azkenean arroka volkanikoa izanik, sumendiak erupzionatzen zienean, iristen zen laba itxasora, eta gero itxaso uraren oztasunakin, eta azkenean egiten diolako piztina natural batzuk, eta eman berdiarea betorrekoak eta snorkeliteko tubua, eta benetan, daude tokitzora garriak. Eta ni beldurti bat naiz, da nik indet. Bai? Bai, urekin bai, zatik... Ez genuke esango, baina zu kontatu diguzu ibilizarela, ez dakin non eta ez... Bai, beldurti bat naiz. Uran asuntokin beldurtia naiz, bai. Hola, buruak lan asko iten ditu, eta... Baina, azken batean piztinak dia... hain errazak bainatzeko tola, eta betorrekoa jantzi eta tuboarekin, arraitxuak ikustea, eta, urrazpian mundua badela ikustea ere polike da. Bidea honek erakusten digu, agian entzuleren bat zure egoeran dago, egian pentsa lezaken norbaitek ez ni urarekiko beldurtia naiz, eta irletara naiz joango begira. Agurtzaneko beldurra du, eta joan da, eta disfrutatu du. Hoxe baietz. Eta jarraitu ezakait izketa? Noski. Edo galdera badaukezu ez, begira zauete hola, eta ez dakitze esan berdia zuen. Galderak baditut, baina zuk jarraitu eta egingo ditugu gero. Beste gauza bat, hori, gustatzen zait, pixkat juten nahi zen tokitan, jakitea ez, gauzen jatorria ez, eta Kanarietan, Irletan, aborigenak bizizian garai Espainiarrak iritsi aurretik ez, eta nik uste nun denei guantxe deitzen zitzaiela, baina guantxeak Tenerifekoak die. Bai, eta El Hierron binbatxeak zian. Eta orduan kontua da, da oso, nik nire buru galdetzen diot, nola iritsi zien? Nik eta historialariek eta arkeologoek eta nola iristen dira irla hauetara gizon emakume hauek. Teoria ezberdinak daude. Eta dirudinez Afrika iparraldekoak zian, bere berrak. Ze orain Kanariarrak ere iten nahi dira olako azterketa genetikoak, eta lotura asko daukate Ipar Afrikako gizon emakumeen genetikarekin. Orduan, badakigu handik etorri ziala, baina Afrikatik Kanarietara iristeko itxasoz etorri beharko zuen. Baina kontua da, egualdi hona iteunen, egualdi arkik daudenen, irlak ikusten dira asko elkarren artean. Adiez, Tenerifetik ikusi dezakezu Gomera, ikusi dezakezu La Palma, eta El Hierrore bai. Eta hain berez gertu daudela mate, baina ikusten dira, zergatik etzian elkarrekin harremanik. Ez dago elkarren arteko harremanen aztarnarik. Orduan, iritsi zian, bertako bizi modura egokitu zian, hartzaiak zian, azkenen ahuntzekin, ardikin eta txerrik zeuzkela jakinda, eta gero, zereala landatze zutelare bai, baino, eta txirla jatez dituztela. Baina txirlak itxason ondon daude. Baina ez dago aztarnarik itxasora juten zienik, edo ondoko irletara juten zienik. Arraroa da ez? Ikusten asmatu dugu soinu bandarekin, ze misterioz betetako irla bada. Baina, teoria batzuk diote,
erromatarrek esklabu bezala edo gaztigu bezala gaztigu gisa ekarri zituztela irla horietara eta garai hartako bere berraiek irlatan utzi zituztela. Da noski, zu mendiko, mendialdeko alimazia itxasoa, eta gaina itxasoa askotan, gozoa izatea, baina batzutan gazia ere bada, orduan esan nahi zut itxas enbatak eta izaten dira, eta orduan, hor dago galdera hori ez, eta ez dago handik erantzunik, orduan, erantzunik ezean, ipuinetan bezala, teoriak daude, eta, bakoitzak heldu diezaiola gustokoenari, ez? Eta, han, El Hierron, badago toki bat El Julan izena duna, da kultur interpretazio zentroa, eta han, oso ondo azaltzen dute, binbatxeen bizimodua, eta aurrez erreserbatuta ere, aurrez egin behar dia gauzak, jaisten zaituztea 8 kilometro pista baten bera, eta handode petroglifoak. Binbatxeek margotutako marrazkiak dare, eta pixka bat binbatxeen bizimoduan murgiltzen zea, eta interesgarria da. Irlaren izena bera binbatxeek jarriko zuten? Hor teoriak dare, Goiuri... Berezia da izena, ez? Kontua da, teoria batek dio aborigenek ero deitzen ziotela. Eta erok esan nahi omen du arkaitzezko arresia. Ze, egia da, badaukala olako azkenen aktibitate vulkanikoan ondorioz, dauka olako arresi bat ikaragarria, eta zaude 0-tik 1300 metroa, baina momentu baten. Orduan, beran badago olako lautada bat, hori da frontera izeneko tokian, hor da gehiena pinak eta bananak eta landatzen dira, hor nekazaritzak laua delakon funtzionatzen du, eta hegoaldean dagoelako klima ere pixkat, hobea da, horregatik pinak landatzen dira, baina gero batean daukezu sekulako pareta, eta orduan arresi horrengatik ote da izena diote, edo bestela irlak perra baten forma du. Zaldi perra baten forma du. Orduan, erradura edo gaztelaniaz, agian hortik. Hori ere, bakoitzak artezala gustoko duen informazioa. Begira. Bai. Bakoitzaren zat teoria bat, aizu. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki. Bakoitzak erabaki ezala. Aizu, ni gozatzen ari naiz, ze nien naiz iritsi inoiz. Ara, irletara. Ez? Ez. Ene izin egon, beraz, entzuten, gozatzen ari ez, baina badut lagun bat, desentetan joan dena, eta gustatzen zaio, egonda El Hierron parapente egiten. Bai, badago, aipatu dizudan arresi hau ez, arrizko arresi, hor dago gaina, daude trafiko seinaleak, eta parapente irudia daukate ez, orduan, zauden, egualdi hona daunen, zoragarria da, baina da, sekulako amildegia, esatuzu, pausua kontuz eman berreko tokitan askotan ez, eta parapente hortik egiten da, eta zoaz hori frontera herrira, aipatu da dudan toki hortara, eta noski ez da ikuspegia zoragarria da ez, eta parapente egiteko, nik ez dut egiten, esan dizuet beldurtia naizela, baina toki zoragarria da, bai. Ez dakit zeba, baina burura etorritzen Fuerteventura izena, ez dakit jatorrizko izango san haize handiko isla. Fuerteventura dela hiperaldeago dago irla, Fuerteventura dago Afrikatik gertuen. Uste, 80 kilometro dela Fuerteventura eta Afrikako kontinentearen artean, eta Fuerteventura, egia da, sekulako haizea egiten du Fuerteventuran, eta izena eta izana dauka Fuerteventurak, bai. Esan dezu 10.000 biztanle daudela El Hierron. Beraz, pentsatzen dut, zukan denboralditxo bat pasa duzu, hango, izakit, okinekin edo harakinekin edo erlazioa ingo zenuela, ingutxi izan da? Bai, egia da, gero,
Eta gero topatzen dituzu askotan hori, esaten dizute, ikusi zintudan, oindala 2 egunan, bai. Eta, bai, gero batzutan, egia da toki txiki hauetan ere askotan itxiagoak ez, pixkat bizidiare bai, bueno, beraien aislatuta edo ez, eta, baino bai, honek ez du esan nahi jendea ez danik zoragarria da jendea, eta behin bali mazuaz toki bateak gero berriz arte zaituzte, sekulako humorekin da, sekulako ongietorrekin ez, eta beraien artean ezagutzen dira, baina irletan bai. Zenik badaukan lagun bat, bera La Palmakoa dana, baina Tenerifen bizi dana, eta nik ezagutu nuen, El Hierron, familia bat, Madrilekoa dana, baina La Palman bizi dena, eta esan nion Tenerife ditultzen nire lagunari, Diana, ezagutu dut tipo bat, bizi dana La Palman, orain ezakizer, eta ez goatzen, eta esatit, bai, ezagutzen dut. Orduan, imaginatu, bertan bai ez, askotan ez, eta Euskal Herrian gertatzen da ez, azkenean, limazabiltza antzerki munduan, ezagutzen duzu, azkenean, azken iskinean antzerkean da biena ez, edo musikariak bai, orduan, gure tankerako jendea ginen, da orduan ezagutzen zian irra batetik bestera. Ura nahiz da eukitarteko, bai, hori gertatzen da irletan. Garratuko dugu, bidaiakin, bueno. Geldituko gea begiraleku batean, La Peña begiralekua. Eta La Peña begiralekua diseinatu zuen Cesar Manrikek. Bera, Lanzaroteko margolari eta arkitekto eta pentsalari eta kritiko bat izan zen. Eskerrakolako jendea egondan mundu hontan, istripu baten ondorio ziltzan, baina Cesar Manrikek Lanzaroten ere sekulako lan egin zuen turismo jasangarriaren alde. Eta irla jasangarritasun baten barruan azteko eta ekonomiare etzedin bakarrik turismora bideratu sekulako lan egin zuen. Eta berak arkitektura asko zaintzezun. Orduan, Cesar Manriken etxena balimazaeten Lanzaroten da zoragarria, baina berak La Peñako begiralekua ere diseinatu etxe bat da, eraikin zoragarri bat, non dagoen integratua, mendian dago integratua, eta Manrikeren arkitekturan arkia eta landaretza eta integrazioa batuta daude. Orduan, bertajun arte, ez duzu ia etxe hori ikusten, eraikin hori ikusten, eta antzaudenean, ikusten duzu eraikina, eta landare mordoa daude barruan, Manrikek garoa ikeragarri maite du, eta bere etxean ebai Lanzaroten garo landareak dauzka etxe barrun, eta Peñako begiralekuan ere agertzen dira, lorategia etxe barruan sartzen du. Zegona. Polita, eta gero biztak, ikaragarriak ez, ikustezu itxasua, beran fronterako lauta guztie, eta, bertara jutea, gomendagarria, eta bide batez kafetxo bat hartzen bazuan, bizta horiekin, ze ederra. Ze lasaitasuna eta ze gozatua. Bai, argazki bat ikusten ari gara, eta bigarren kafea streaming bidez jarraitzen baduzue, YouTube, Facebook, Twitter edo gustoko duzen bidetatik ikusiko duzu, eta ikusten ari naiz, eta ni gaur joango nitzateka. Horentxe. Baina, han gaude, ez da? Han gaude, egia da. Egia da, zure hitzekin han gaude. Bai. Jasangarritasuna aipatu duzu, eta nik irakurri dut, 2014an UNESCOk geoparke izendatu zuela, irla osoa, okerez benago. Bai, berez biosfera bat da irla guztie, noski, gutxi dia, eta gutxi horiek oso kontzientziatuak daude ere, beraiek ere ez dutela turismora bakarrik begira lanik egin nahi. Orduan, El Hierron, nik uste 2000 turistiko baino gutxiago daudela. Orduan, hori kontrolatzen dute eta kontrolatu nahi dute. Badago El Hierron ere
bueno, irla zaintzeko ze ikusi dute ze gertatuan Gran Canariakin eta Tenerife hegoaldeakin, eta bueno, azkenean hoi jakinda ez dezu horrea iritsi nahi, ez? Eta bueno, bidaliko dugu agian ara oporretan Eneko Goia jauna, ea ikusten duen turismo jasangarria zer den, eta Donostira hueltan ea zer iruditzen zaion bere hiria. Bai, eta alde batetik arrazoia daukezu, baina askotan ere politikoak aldrebesak izanagatik ere, herritarrak politikoien aldrebeskeriak babesten dituzte. Baina hemen jendea herritarrak oso kontzientziatuak daude, eta horrek ere ez dute gizon honen politika defendatzen, baina bueno, benetan oso kontziente dira. Eta dago toki bat, Olla del Morcillo izenekoa, begiralekutiken, zesango nizuko, 30 minutua, zekao. El Hierron toki batetik bestea 40 minutu iristeza, gehienez ordu beten. Ordu beten iritsizea, ze askotan gaitu ze argazki kateatzeko edo paisaiaz gozatzeko, ez. Eta Olla del Morcillo, kabildok gestionatzen, kudeatzen duen toki bada, non dagon orako piknik zona bat, aur parke batekin, ura, komunak, garbik, hau da, eta daukazu ere akanpatzeko toki bat. Zein behar dezu? Kabildon, online eskatu edo esan horri gatuko zela, eta 4 euro ordaintzen dira. Eta horrek funtzionatzen du. Eta daukate pertsona bat hori kudeatzeko eta garbi mantentzeko, eta funtzionatzen du. Eta zoaze piknik zona hortara, eta dau, bueno, zoragarri. Eta gaina dago pertsona hori esaten, aizu, jaso hau. Jaso. Esan nahi zut, ez zu nolako ikeite, baina presentzia horrekin ere, ez, eta da zoragarria tokia, ez, eta nik diot, Euskal Herrian noiz olako tokiak, ez, eta diot da, olako camping publiko bat, baina, bueno, kabildo gestionatua eta oso ondo funtzionatzen duena. Eta galdera hoagian zakit pixkat inozoa da, edo ez dakit aurre iritziak eroriko zaizkit, baina platanoa jandezu. Gaina izu, egiten han hobea daula platanoa, Bai. O ez dakit nire emozioa zan, baina gozo-gozok platano, genetan gozo-gozok eta aguakate mordoare janditut. Ara? Bai, azkenen aguakatea klima horretara oso ondo egokitzen da, eta platanoa bezala, eta goizetan bakizuteran zeona ogixio gortue aguakatea platanoakin. Oso goxoa. Ai ama, zeona. Eta, platanoa ipatu dezu, eta guk uste dugu platano kanaritakoa dela. Bai. Ez da kanarietakoa. Gezurra. Bueno, bai, kanarietatik dator, baina ja landarea bera egokitu da klimara. Eta nik gaina nire burun uste nun, gaina ziur neon, platanoa zela Hego Ameriketakoa. Ba ez? Asiatik dator. Ara? Eta, azkenean, merkataritza egiten zuten barkuetan, ekarri zen asiatik Kanarietara platanoa, eta Amerikara bidean, ara eman zen. Beraz, platanoa Kanarietan dago, Amerika baino lehenago, eta, oso ondo egokitu zen klima horretara, eta hor egun Tenerife da platano gehien ekoizten duen irla, eta eharrak dare egia esan. Bitu ze ondo. Baina hori ere, esan nahi zut, hori latifundisten negozio bada, eta platanoak urpila bat behar du, eta horre bai atzean badago, zehatuko nuke ez, arratuko nuke azala pixkat, horre ere badaude, industria badago horren atzean, eta egia da polita dela ikustea, platanerak ze berdeak dien daola, baina, klar, azkenean, bertako landaretza ere, kendu da platanoak egiteko orduan, hor oreka bilatzea, gizakia esartzen denean tartean oreka bilatzea, non dago oreka, ez? Alare, errak dare platanok, hori da jasangarritasuna, ez? Oreka topatzea. Hori da, bai.
Eta ari gara hemen soinu banda entzun eta entzun, baina aipatu beharko dugu telesaia bera ere. El Hierro telesaia. Ikusi duzue? Nik ez dut ikusi, baino iritzi oso positiboak entzun ditut, eta badakit nire inguruko jendeari gustatu zaiola. Beraz, ez da gomendio pertsonal bat, baino bada gomendio bat, ze fidatzen naiz, nire inguruko lagunetaz. Kontatuko dizuegu zertaz doan, zuk badakizu agurtzane? Nik ez dut ikusiz telesaia hau, baina inguruko lagunek ere beraien iritzia kontutan hartzeko mokoa dana, ze batzu hitzai kontutan hartu behar, baina hauedi bai, hauek ere oso kritika ona egin diote telesaiari, eta azken batean, olako El Hierrora dijoa epaile bat, Kandela Peña dena, eta, dirudinez, ez da oso epaile, pixkat molestoa da epaile hori, ez? Eta orduan, hilketa badago, eta hilketa horren atzetik hasten dira, ikerketak, ez? Eta kontuatzen dira, narkotrafikoa, eta horako gaiak gaudela. Hala da? Hori? Bai, oixe, gutxi gora bera, lehenengo bi denboraldi ditu, lehenengoa hilketan oinarritzen da, hilketa deskurritu behar da, ze pertsona bat hil dute, bere ezkontzaren aurreko egunean. Hori da. Ze tristea, nik hemendik badakizu dagoeneko, ze entzulei txapa eman diet nire lagun bat ezkontzen dela hemendik gutxira, eta oso emozionatutan nagoela, eta behira, ze pena ezkontzaren aurreko egunean desagertzen balin bada ezkontidetako bat, oso gaizki. Lehenengo denboraldian hori gertatzen da, eta hortxe aritzen dira, Kandela eta Kandelaren ingurukoak, deskubritu nahian, ilun horiek argitu nahian, eta bigarrenean egia da, gehiago oinarritzen omen dira narkotrafikoaren mundu horretan. Irla bat izanik, azkenean, itxasotik, eta badagoelako hor mundu hori ere existitzen delako. Bi denboraldi ditu, eta uste dut atal bakoitzak 50 minutu edo dituela, eta bigarren denboraldia azkena izan zen. Ez dute gehiago egingo, beraz, ez balin baduzu zuren bizitza hipotekatu nahi 10 denboraldiko telesail batekin, hemen txego mendioa. Bai. Eta gero gainean lokalizazioak ederrak dira. El Hierro bera ederra da, ez? Eta azkenean lokalizazioak ere ederrak dira zeakoak, telesailekoak, eta horrek ere jendea erakartzen du, ez? Eta badaude olako aplikazioak lokalizazioak lokalizatzeko eta bisitatzeko. Orduan, ez nintzen ni horta ez nion denborarik eskaini horri, baina azkenean ibili ginen toki gehienetan telesaileko irudia grabatu zian, ze irlandez baita ikeragarria, orduan esan nahi zuta handia, eta orduan hori diote paisaia irla ezagutzetzunak eta telesaile ikusi duena agozabalik geratu da, pentsatuz, nik ez nekin El Hierro lakoa zenik, ez? Irratsaio honen ostean da telesailaren ostean, bakizue. Hoi da, batzuetan horrelako sormen lanek balio dute lekuak ezagutzeko, eta gero joaten zarenean niri gertatu zait, agian telesailetan edo pelikuletan askotan leku bat ikusi, eta gero ara joan eta sentitu, ni hemen egonda nago, ni hemen lehenengo dizuan leku batera, eta ez, ni hemen egonda nago, eta agian pelikula, telesaile edo liburuei esker, eta liburu aipatu duenez, eta gurtzanek beti liburuak aipatzen dituenez, dago libururik, gau? Liburu bat ekarreko dizuet. Ez zehazki El Hierroko idazle batena, baino Kanarietako uhartetako idazle batena, eta balio du. Bera Cirilo Leal da, eta 2002 urteola liburua publikatu zuen Los Lengua Cortadas. Bai. Eta orduan, novela da. Orduan, ez da egia, baino datu historikoetan eta teoritan oinarrituta dokumentu baten bilen pertsona bat dago, eta dokumentu hortan edo agertze omen da nola Erromatar imperioak bidali zitun bere berrak irla hoietara, eta pixko bat kontatzen du
nola egokitu zian, eta gero dokumentu horren bila da binen pertsonaia horren bitartez, Kanariar uharteetako historia, esan nahi zut aktualagoa edo aipatzen du, ez? Kanariar uharteetatik ere emigrazio asko egontzan Venezuela eta Kubara. Azkenean lehorten ondorioz eta jende asko juntzan Venezuelara. Ordu jende asko duzke Akinola eta Mona igual Venezuelan bizitzen. Eta beraiek etorri dira honea orduan eta beraien hizketako goxotasun horri ere agian baduka horrekin lotura, ez? Eta liburu hontan hori aipatzen du eta pixko bate nola errotik ateratzen denean ateratzen diren gizon emakumeak beste toki batea juteko eta askotan igual hizkuntza mankomunez badukate ere nola hasi behar dezun dena berritzen zerotik eta nola urten poderioz ere agian historia erreala jakiterek ere ez dago, ez dena da teoria bat edo usteak dira, ez, baina Los lenguas cortadas, hori Cirilo Lealen novela da, eta ez baldin badukezu hola maiatza hontan edo ekain hontan zerbait irakurtzeko, igual, bida Kanarietako literatura. Oso ondo. Ze gainera, urteko sasoi honetan nik uste dut gerozta gehiago irakurtzen dugula, ez? Agian, igerilekura noa, edo ondartzara noa, edo kanpinean nago, edo... jendeak asko irakurtzen duela, edo gehiago hori iruditzen zait behintzat niri, beraz, beste gomendio bat. Bigarren kafean, liburuen gomendioekin, ez zaizu ez errandarik falta, ez? Hemen aritzen gara egunero liburuak gomendatzen. Gure esan behar diogu agurtzan belaguntzarani, ze arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta guk hau hemengo gortinak itxi, argiak itzali, eta kalera atera behar dugu, gizue maiatzan 100 plan izaten ditugula, eta gauza asko dauzkagu egiteko, ikusteko, eta gozatzeko. Beraz, agurtzane, urrengora arte. Urrengo arte, eta asteburuan. Eskerrik asko, urrengo ostiralean ikusiko dugu elkar? El hierro ez banau, behintzat. Bale, zuan balin bazaude, ni ongo naiz hemen aguaketa jaten. Etorriko naiz, plazero bat. Eta June, noiz ikusiko zaitu gozu? Tartetxoa da kagunean, taldenien. Zeniska oso lanpetuta dabil, bere gradu amaierako lanarekin, eta... bukatzen duen, ja. Bukatzen duzunan erakutsi egin behar diguzu, Bale. Ziur. Aurkeztea etorriko naiz. Perfecto, zoragarri. Agur entzule zuei ere asteburuan. Astelenean kontatu, guk proposatutako planen bat egin duzuen, ze Oianak atzo zerrenda doktorea osatu zuen, gu ere joan gara gauzak aipatzen aste honetan zer, beraz, astelenean hitz egingo dugu. Agur. Aio. Keep calm and bigarren kafea.